365 egunetan ilusioz beteriko 12 hilabete dira. Eguzkiak inberoa elurrak inotza da, torgero ostoak gerori eta loreak atera. Izan gaitezen bihurri, izan gaitezen alaiak laburtarotan batera, goazen ondo pasatera. Urtean zehar ditugula udara negua, udazkena eta gero udabarria. Izan gaitezen alaiak! Bikinia. Eguzkiko krema eta guazen ondartzara, bufandaki. Eskularrua jantzi segidan eskiatera, baitzak. Koloreak utziz biluztu egiten dira loretxoak. Milaka kolorez betetzen dira egunak. To! Ma! Ja! To! Ma! Ja! Urtera disfrutatzera! To! Ma! Ja! Gure laburtaroak! To! Ma! Ja! Urtera disfrutatzera!